Apirilaren 26tik maiatzaren 5ra luzatu dira Aiarako jaiak. Bolo elkarteko kidek irakurri zuten pregoia eta ondoren hasi zen festa. Udalak jaien balorazio positiboa egin du. Nahiko ondo, ez? Pasaden asteburuan hasi ziren Aiarako jaiak, ostiralean, eta bueno, ba, susiria bota genuenean nahiko ondo atera zen dena, gauez partaidetza handia egon zen, gero larun batean ja, umeen eguna, baita ere, bueno, arrespalditza jendez beteta egon zen, gauan apur bat jende gutxia egon zen, San Joseko jaiak hasi ziren eta bueno, igandean San Prudentzio egunean berriro, ba oso ondo, ez? Danborra da jende askorekin, eguraldia lagundu zuen, eta bueno, ba, asteburu honetan baita ere oso ondo, atzo egon ginen Iantenon, han baita ere Jose Luis Urrutiaren hitzaldia ba, jendez beteta egon zen, eta bueno, gaur ikusten duzu, ez? Arrespalditza du atroiarekin ba, jendez gainezka dago, eta bueno, ba, oso pozik, Aiarako udalaren izenean Aiarako jaiak hau antolatzeko egin parte hartu duten bai elkarte eta kirol taldeei eskerrak ematea, eta bueno, hasiko gara balorazioa egiten eta hurrengo urterako jaiak ere antolatzen. Igandean amaitu ziren festak Aiaraldeko mendiduatloiaren 4. edizioarekin. Parte hartzaileak pozik agertu ziren lasterketan bizitakoarekin. Pozik gaude, lasterketarekin. Batez ere, bueno, goiz-goizan ume pilo egon dira. Ez dago duatloia Aiarako jaien barruan eta, bueno, zeunen jende gutxiago etorriko zela, baina ume asko etorri dira, eguraldiak ere lagundu du. Eta bueno, alde horretatik oso pozik umeengatik. Gero gure karreran pues ere partaidetza polita egonda, eguraldiare lagundu gendu eta pozik, ez dena, bueno, momentuz dena ondo ateratzen ari da. Así que ezin hobeto. Partaidetza iazkoa antzekoa izan dela. Egia da, pues eguraldia lagundu egin duela eta bueno, nik uste dut gainera, bueno, aurreko urteetako borlana aurten ere ikusi da eta jendea pozik gelditu zen eta jende gehiago etorri da, así que bueno, gure aldetik pozik gaude aurreko urteetan onan jarraitzen dugun. Ba, oso ondo gaur, ze gainera ziku zegoen, beste urteetan lokatxekin eta hori, orduan aurten oso pozik eta oso ondo. Gogortzua egon naiz eta beraz oso pozik. Duatloi hau gustatzen zait asko ze oso popularra da, gainera ibilbide oso erraz edo behintzat beste Gipuzkoan aldean gogortzuak dira, orduan beraz hemen oso pozik, gainera hori popularra, giroa oso polita, jendearekin, etxe alboan gaude, etxekoak gara denok, orduan beraz oso polita eta animatzeko besteei eta hori popularra izan delako. Aiarako jaiak berez egiten duena, badakizue Aiara 24 herri, 23 administrazio batzarrak, bakoitzak badauko bere jaia, ez? Baina Aiarako jaiak da Aiara tarren jaia, Aiara batzen duen jaiak, ez? Eta uste dut hori da Aiarako jaien garrantzitsuna, ez? Danen jaia dela eta herri guztiak batzen duena.